Egunon, bigarren bideo honetan ikusiko duguna izango da nervio sistema eta sistema endokrinoaren funtzionamenduaren sakontze bat. Gogoratu, koordinazio sistemaren barruan funtzionamendua horrengo pausoetan ematen dela. Lehenengo estimulu bat dago, hartzaile batengana ailegatzean hartzaile horrek mezua bi nerviogune batera bidaltzen du, edo burmuina edo bizkarrezur burmuina adibidez, eta horrek prestatu egiten dago erantzun bat. Erantzuna izan daiteke giharra mugitzea, erantzun motorea, edo guruin baten eraikoiko du eragina, eta orduan normalean guruinak jariatuko du kopozatoren bat adibidez, hormona. Baina bereiz ditzagun egon aldiren erantzun posible bi horiek. Erantzuna baldin bada nervio sistemarena, erantzuna izango da oso lasterra eta laburra. Aldiz, sistema endokrinoak hartzen badu parte, erantzuna askoz gelduagoa, baina iraunkorragoa izango da. Eta zer ez daude osatute nervio sistema eta sistema endokrinoa? Bueno, nervio sistema argi dago, nervioen ez dagoela osatuta. Eta informazioa karraiatu egiten da nervio bulkaden bidez. Nervio bulkada horiek nervioetatik zehar garraiatuko dira. Aldiz, sistema endokrinoaren kasuan, sistema endokrino, guruin endokrinoz dago eginda, eta kasu honetan, guruin horiek hormonak jariatu ingo dituzte, nora eta odolera. Eta odola izango da kasu honetan, informazioa edo hormonaren bidez egingo dena karraiatzeko. Entzefaloak gogoratu hiru zonalde dituela. Alde batetik zerebeloa, bestea bizkarrezur, erraboia eta garuna. Bakoitzak bere funtzio espezifikoak eko du. Zerebeloak mugimendu guztia koordinatu egiten dio, egiten ditu, adibidez horrek mantendu. Aldiz, bizkarrezur erraboiak egingo duena izango da mugimendu automatikoak kontrolatzea, eta opadak, arnasketa eta horrelakoak. Garunak aldiz, funtzio oso desberdinak egiten ditu, zonalde desberdinak bereiztu egiten direlako. Lau zonalde ondi bereiztu egiten dira, alde frontala, parietala, aldeetan, temporala, belarrien atzen gutxi gora, eta oksipitala, atzekaldean. Zonalde bakoitzak baditu bere aldeak ere, adibidez alde ospitalean ikusmena kontrolatu egiten da, badago alde motore bat, lengoaiarekin loturikoa, pentsamendua alde frontalean, gune auditiboa, eta abar. Aipamen berezia egin behar da alde limbikoarekin. Hori dago burmuinaren erdian, barru barruan alde primitiboena da, eta erlazionatu egiten da gune hau emozioekin. Honen ondoan badaude bigune hipotalamo eta hipofisia ikusi ditugunak hormonekin lotuta daudenak. Hormonak jariatzen dituzten guruinak direlako. Baina nervio sistema zentralaz aparte badago nervio sistema periferikoa. Eta periferikoaren barruan badaude aurreko egunean ikusi genituen nervio horiek sistema somatiko osatzen zutena muskuloetarantz joaten zienak, muskulo eskeletikoetarantz, eta badago bestalde nervio sistema autonomo izanikoa. Honen barnean azpisistema bi daude, simpatiko eta parasimpatikoa. Hauek egiten dutena da erraiak, odolodiak eta kontrolatu. Hau da, inkonsienteki nahi gabe egiten diren mugimenduak kontrolatu egiten dira. Bi sistema horiek antagonikoak dira, hau da, kontrako efektua egiten dute. Batzuk aktibatu egiten badituzte organo batzuk, besteak kontrako efektua, erlaxatzeko efektua egingo dute. Batek begenenia dilatatu egiten duen bitartean, besteak uzkurtu egingo du. Aurreko bideoan ere ikusi genuen nola pasatzen zen neurona batetik zehar nerbiokina da.
Baina ez genuen ni azaldu, nola pasatzen zan nerbiokina da neurona batetik bestera. Tarte txiki hoiek tarte sinaptikoak deitzen dira, eta hor esaten da sinapsiak gertatzen direla, ikus ditzagun. Neuronek bidalitako kina da elektrikoa, nerbio bolkada ditua, azoitik aurrera doa, eta muturrean dauden besikuletaraino hiltzen da. Non neurotransmisore izeneko konposatu kimikoak egongo diren. Hauek, tarte sinaptikora askatzen dira, hurrengo neuronara arte. Tarte sinaptikoa zeharkatzen duten molekulak, hurrengo neurona bombardeatzen dute. Bertako mimitz bereziak, berezko hartzaileak ditu, molekula horiek jasotzeko. 50 neurotransmisore desberdin ezagutzen dira, noradrenalina, endorfinak, dopamina, eta beste 11. Horiek modulatu edo aldatu aldute gisa portaera. Horietako batzuk adibidez erlazionatu dira alaitasunarekin, tristurarekin, maitasune edo berintzarekin, edo antzerako oinarrizko emozioekin. Baina gogoratu, koordinazio sistemaren barruan ere badago sistema endokrinoa. Zeina osatuta dago gurin desberdinez. Ikus ditzagun banan bat. Hipotalamo eta hipofisia badira lotura nervio sistema eta sistema endokrinoaren artean. Eta adibidez, hipofisi izeneko gurin honek sortu egiten du hazkunde hormona eta oksitozina. Hazkunde hormonak hazkundeak parte hartuko du, eta oksitozinak aldiz honek ugalketan badauka paper garrantzitsua erditzea umetokearen uzkurdurak eragiten ditu eta ugatzetan esnea sortzea albidetzen du. Hortik aparte badaukagu prolaktina izeneko hormona eta honek eragiten duena izango da umea jaiota gero eta gero esnea sortzea. Tiroideak sortzen duen tiroxina metabolismoa regulatzen du eta paritiroideak, lau gurin txiki daudenak tinkatuta hemen, horiek sortuko duen paratormona, horrek eragingo du fosforo eta kaltzioaren kantitateak erregulatu odolean. Pankreak bi hormona garrantzitsu sortzen ditu. Intsulinak odoleko glukosa maila murrizten du, eta bere kontrako eragin egiten duen glukagoiak egingo duen efektu izango da justo kontrakoa glukosa maila handitu. Aldiz, badaukagu hemen giltzurrun gaineko guruinak eta horrek beste hormona ospetsu bat sortzen du, adrenalina. Honek egiten duen izango da estres garaian eta giharrak jarduera gogorra egiteko prestatu. Eta maitzeko, badaukagu sexu organoak, barrabilek egiten dutena da androgenoak etorren barnean, aizaguna dan testosterona sortzen dute. Honek, hormonoak egiten duena da sexu organoen eta bigarren mailako sexu osagarriak garatu, eta baita espermatogenesia, espermatozoideak sortzeko beharrezkoa da. Aldiz, ovulutegian sortzen diren hormona ospetsuena dira progesterona eta estrogenoak. Estrogenoek sexu organoak eta bigarren mailako sexu osagarriak garatzen ditu eta aldiz progesteronak ovulutegiko zikloa regulatzen du eta gorputza haurdunaldirako prestatzen dau.